Agerre izena du diskoa, eta, bueno, Andoainen daukagun entsaiolekua da, eta bertan pasa dugu azken urte hau diskoa prestatzen eta Agerre izena jarri diogu, eta hortxe. Zenbat kantu osatzen dute Agerre diskoak? 11 kantu, eta, bueno, zuk esan duzun bezala, laugarrengo diskoa da, eta da evoluzio bat, ez? Guk ikusten dugu evoluzio bat bezala, eta popa eta roka estiloak jorratzen dituena. Uste dut pasadirela 6 urte, oker ez banago, aurreko lanak kaleratu zenutenetik. Zenbat kostatu zaizue beste berri lana hau etaratzea? Bueno, egia esan da, urte bete egin dugu diska hau. Naiz eta geldirik egon, bakoitza bere bizitza izan du, baina egia esan da, produzioa urte betekoa izan da. Orduan, ikusiko dugu, a ber. Bai, esan behar dugu denbora oso azkar pasatzen dela, baina berez 4 urte izan dira. Orduan, hori, 3. diskoa kaleratu genuenean, ikuste genuen denbora bat behar genuela pixka bat bakoitza bere gauzak egiteko, gauza berriak probatzeko, ez? Eta hori, abiatu ginen orain dela urte bete diska berri bat kaleratzeko, gogoa geneukan holtzara jotzeko eta hori dena, eta egia esan ilusio askorekin eta gogoa handiekin.